Jesusen jokaerak ikasi nahi dituzuen fededun maiteok, ongi etorri elkarte honetara, otoitzaldi honetara. Ongi etorria baita Segura Irratiaren bidez egunero gurekin zaituztegun lagun eta fededun hori. Eliza izango bada, ez izenik gabeko gizapila bat, Jesusen jarraitzaileen taldea izan behar du. Ta talde horrek arduraduna behar ditu, anarkia eta jauntxokeriak sorrez daitezen. Izen berezia ematen zion arduradun bakoitzari Elizako aseran Elizak. Arduradunaren lan berezia zerbitzua zen, ez nagusikeria. Jainkoak emandako doaia da ardura hori, ez privilegio bat. Lana eta nekea da zerbitzua, ez giza ohorea. Bi eginkizun oinarrizko dituzte Elizako arduradunek. Jesusen hitz eta berri ona hotsegin eta bata bestearekin adiskidetu. Jesusen elkartea indartu. Elkarra adiskitzera deitzen gaitu gaur Jesusek gu guztiok ere. Eskerronez, zuti jarri eta kanta dezagun jaunak elkartzen gaituta. Jaunak elkartzen gaituta, igandea bizi. jauna bidatzen gaituta, Igandetik bizi, igandetik igandera, gizakizuera. elkarri poza esan da, Igandea bizi, gero gizarteko txanda, igandetik bizi, igandetik igandera, gizakizuera. gure fedea aitortuz, Igandea bizi, ondoko eipoza sortuz, igandetik bizi, igandetik igandera, gizakizuera. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Anai arreba maiteok, Jesu Kristo gure gidari eta hartzaiona izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Hasteko apaltasunez eta fede sendoz eskadezagun jainkoaren barkazioa geuretzat eta gizon emakume guztientzat. Jesus jauna, zuzara gure abseden eta gure bake gozoa. Erruki jauna, Jesus jauna,
guztidun eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jangoiko ari. Denok? Aintza zuri jauna, ta eskerra zuri. Eta bakea lurrean haren gogoko gizonei, hainandita eder zaitugulako, gora zu edeinkatu zu, gorespen zuri hausbezagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztian duna. Aintza zuri jauna, ta eskerra zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuken zenduzu munduko bekatua, erruki jauna. Zuken zenduzu munduko bekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerra zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, ta eskerra zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Begira, jauna, begionez zeure zerbitzarioi, eta emazkiguzu ugari zeure graziaren doainak, fedez, esperantzaz eta maitasunez suturik, zure aginduak betetzen erne iraun dezagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Biblian, altaldea zaintzen eta janaritzen duten hartzainak deitzen zaie askotan erregeei, gidari erlijioso eta politikarei. Hala esango eta entzungo dugu Jeremiasen liburutik. El profeta ve en el rebaño disperso el fracaso de los pastores y con la misma imagen dispersa la esperanza de un pastor que no dispone, sino que guía a la vida. Jeremias profetaren liburutik. Zoritxarrekoak nire larreko hartaldea sakabanatzen eta galtzen uzten duzun hartzainak.
Beraz, honela mintzozaie jauna, Israelen jainkoa, herriak gidatzen duten artzainai. Zuek sakabanatu eta jaurti dituzue nire ardiak, eta ez zarete haietaz arduratu. Bakontuak eskatuko dizkizuet zeuen jokabide txarrak, dio jaunak. Nik bidaleko ditut bizirik gelduriko neure ardiek, sakabanatuz nituen lurralde guztietatik. Beren larreetara ekarriko ditut berriro, eta hazi eta ugaritu egingo dira. Ongi zainduko dituzten artzainak sortuko dizkiet. Ez dira inoz beldurtuko, ez iztutuko, eta ez da bat ere galduko, dio jaunak. Hau dio jaunak, badator segunak, eta egun horietan legezko muskila sortuko dio Davidi. Errege zentzudun bezala gobernatuko du, eta zuzenbidea eta justizia ezarriko du lurrean. Haren egunetan Juda salbatuko da, eta Israel seguru biziko. Eta izen hau emango diote, jauna gure justizia. Jaunak esana, jauna dut hartzai ez naiz ezeren beharrea. Denok, Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrera. Jauna dut hartzai ez naiz ezeren beharrea. Larre gurietan etzan arazten nau, lur bazter lasaira eramaten, eta indarra berritzen. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrera. Bide seguretik narama, bere izenari ore eginez. Ibai beltzilunean banabilere, ez naiz gaitzaren beldu. Zu nirekin bai zaude, zure hartzain makilak lasaizena. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrera. evangelioa hotsegiteak ez du esan nahi, evangelioa ematen zaien herrien kulturak desegin behar direla. Desegin banatzen gaituzten esiak eta hormak desegin behar dira. Cristo Jesús es nuestra paz. Él ha hecho de dos pueblos una sola cosa, nos dirá San Pablo en su carta a los Efesios. San Paulo apostoluak Efesoarrei egindako gutunetik. Zenideok, orain Kristo Jesusengan zaudete. Garai batean urruti zinetenok hurbildu egin zarete Kristoren heriotzari esker. Izan ere, Kristo da gure bakea. Bat egin ditu berak bi herriek bereizten zituen esia
etxagoia deseginez. Bere gorputzean baliogabetu du legea, bere agindu eta arauekin, eta bi herriekin beregan gizaldi berri bakarra sortu du, bakeak eginez. Bi herriak jainkoarekin adizkidetu ditu, eta guretzako heriotzaren bidez, gorputz bakar batean elkartu, haien arteko etxai egogoa beregan zuntzituz. Bere etorreraz bakearen berri ona ekarri zuen. Bakea zuei urruti zinetenoi, eta bakea hurbil zirenei. Izan ere, bai batzuk eta bai besteok, beraren bidez hurbil gaitezke aitagana, espiritu berarengan elkarturik. Jaunak esana, Eskerra zuri, jauna. Garaipen eta haundikeriak baztertzen ditu Jesusek, baina jende taldearen ondoan eta sarbitzuan egon nahi du berak. Ta jarrera eta jokaera hori erakusten die apostoluei lasaitasunez eta soseguz. Jesusen jokaera ikusi nahi dugu guk. Presta gaitezen Jesusen erakutsia onartzeko, zuti jarri eta aleluia abestuz. Denok aleluia. Nire ardiek aditzen dute nire mintzoa, dio jaunak. Nik ezagutzen ditut eta haien ondotik datozke. Jesucristoren evangelioa, San Marcosen liburutik. Aitza zuri, jauna. Aldi hartan, bildu ziren apostoluak Jesusengana, eta egin eta erakutsi zuten guztiaren berri eman zioten. Jesusek orduan honela esan zien, zoazte zue bakarrik leku bazter batera, atseden pixka bat hartzera. Asko bai ziren zetozenak eta zijoazenak, eta jateko ere ez zien astirik uzten. Eta itsasontzi batetan leku bazter eta baketsu batetara joan ziren. Askok ikusi zituen joaten eta ezagutu ere bai. Eta oinez lasterkaan bildu ziren hiri guztietatik, eta aurrea hartu zieten.
Ontzitik ateratzean, Jesusek jendetza handia ikusi zuen. Erruki izan zituen, hartzairik gabeko ardia bezala bai zeuden, eta luze erakusten hasi zitzaien. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna, Alleluia, Kristau senideok, gaurko lehen irakurgaia eta evangelioan nabarmen ageri zaizkigu ardiaren eta hartzainaren irudiak. Hasteko ardiari arreta pixka bat jarri nahi diot. Ardia aberatsa da benetan, guztiz onuragarria. Nola estimatzen ditugun bere emaitza oparoak. Arkumea, esnea, artilea, bere haragia. Bizi betez hornitutako abere xumea da ardia, eta horrexegatik erabat biziaren zerbitzura jarria. Eta aldi berean, ardia berez defentsagabea da, eta minik eragiten ez duena. Eta bere burua ezin defendatu duenez, hartzainaren gidaritza eta babesa behar ditu. Hartzainari ere arreta pixka bat eman diezaiogun. Hartzaina ardien gidaria eta babeslea da. Oso personala, ardiak banan-banan ezagutzen dituena. Ardiak ondo larratzea da bere helburua eta bildurik eukitzea. Eta behar denean ardiak defendatu. Baina horretarako hartzaileak ez du bere makila besterik. Bibliak ez ditu alferrik erabiltzen ardiaren, artaldearen eta hartzainaren irudiak, jainkoaren eta bere herriaren izaera adierazteko. Jainkoa ez da armadako buru, eta bere herriko kideak ez dira leporaino armatutako soldaduak. Jainkoa hartzainaren gisakoa da, eta bere herria ardien artaldearen antzekoa. Irudi inspiratzaileak izan litezke hauesek gaurko hainbat aktivista, antinuklear, bakegile eta abarrentzat. Izan ere, egia da hartzaina eta bere artaldearen irudi honek zerikusi argia duela gizakion bake eta adiskidetasun egarri eta ametsekin. Baina aldi berean, hartzaina eta bere ardien antzera jainko herria sortzen zaila da. Edo ezinezkoa gure esku balego. Israel
Jainkoaren herriak ikusten zuen ardi izan ezkero, artalde izan nahi ezkero, munduak inguruko herriek jan zezaketela, menpean hartu. Eta horregatik Israelgo artzainek, erregeek, jokaera hau erakusten zuten, beren herria ahal den guztia boterez jantzi, armadaz. Eta beste herri, bera baino herri handiagoekin, negoziatu, edo behar zenean gerra egin, eta albaldin bazan irabazi, ezin baldin bazan galdu. Hau da, ez da erraza, Jainkoa artzaina dela sinestea, eta guk bere ardiak izan behar dugula mundu honetan. Ez alda hori zorakeria. Kontua da, zorakeri hau nahi ez badugu, are zoritxar handiagora goazela munduan. Beraz, ez ote zaigu komeni gauzak hausnartu eta Jainkoak esan digunari arreta jartzea. Horregatik Israelen sortu ziren profetak. Eta profetoien bidez, Jainkoa mintzaten zizaien. Neuk bilduko ditut, neure ardiak, bere larreetara ekarriko. Ongi zainduko dituzten artzainak ezarriko dizkiet. Inoiz ere beldur eta izu ez daitezen, eta bat ere gal ez dadin. Badator garaia, Davidi legezko ondorengoa ernearaziko diodana. Kristauok sinesten dugu, eta sinestuz bizi nahi dugu, profezia guzti hori Jesusengan betetzen digula Jainkoak. Eta hemen hori ari gara ospatzen. Jainkoak personalki bere kontu hartu gaituela, bere gain hartu gaituela. Eta nola, Jesusen bitartez, bera artzain ona izan zen. Eskumakilari ere uko egin zion. Eta ezinbestez munduak menpean hartu zuenean, eta garbitu nahi izan zuenean, eta garbitu zuenean, aurrez bere bizia eman egin zuen. Zorakeria dirudi, hemen aldago munduaren salbamenaren gakoa, baietz diogu Kristauk. Fedeago eman zaigu. Horregatik guk eskerronez entzuten dugu. Orain Kristo Jesusenak eginik, garai batean urruti ginenok hurbil bizi gara, Jainkoarekin, eta ez Jainkoarekin bakarrik, senideekin. Etsai izango genituzkenak normalean adiskide izanez. Jesus da Jainkoarek ganako zubia, eta gu elkarren ganako dugun zubia. Jainkodunak eta senidedunak gertatu gara Jesusi esker. Bera izan zen artzainona, eta aurrez bera izan zen hiltzera daramaten arkumea bezala. Baina Jainkoak arrazoi eman zion. Fede honetan sendotu nahi dugu Eukaristia ospatuz. Eman zaigun eta ematen zaigun bizi berri hau, bake hau, eskerronez eta zerbitzu apalean erabat entregatuz bizitzeko da. Bestela usteldu egingo zaigu.
Paulok esaten digun bezala. Ez gaitezen beraz aspertu on egiten. Egokiera dugunean egin diezaiegun guztiei on. Batez ere fedean senide ditugunei. Egin dezagun gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue jainko baita ahal guztiduna zerulurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna. Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala, aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jainkoaren hitza entzun eta hausnartu ondoren, bat egin dezagun gizon emakume guztien aldeko otoitz saioan. Artzainonaren bakea eskadezagun guztientzat. Entzun arren jauna. Gizon emakume guztien alde, ez daitezela ardi galdua bezala ibili. Egian, maitasunean eta itxaropenean sendotu dezatela bere bizitza. Eska dezaiogun jaunari. Kristau elkarte guztien alde, bakoitzak bere ahalmenen eta eginbideen neurrian, jainkoaren hitzaren argia munduan zabal dezagun. Eska dezaiogun jaunari. Besteen erantzukizun handiagoa daukatenen alde, sendagile, herri gidari, enpresari, beren esku daudenen beharrak eta premia kontuan izan ditzaten, eta besteen zerbitzura bizi daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Hemen, ospaketa honetan, bat eginik gaudenon alde, gure gaixoen alde bereziki, bakea, beharrezko baretasuna eta bizipoza auki ditzagun, besteen bizigirua postu ahal izateko. Eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona gure eta mundu guztiaren eskabideak, eta zure ontasunak babes gaitzala mundu honetako bizibide latzean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Egin dezagun botoiz, eleiza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Oi jainko, itun zaharreko opari desberdinak beren betera ekarri dituzu, Kristoren gurutzeko sakrifizio bakar eta bikainean. Onar ezazu eta egin santu zeure zerbitzarion sakrifizioa. Garai batean Abelena bedeinkatu zenuen bezala. Eta egizu gutako bakoitzak zure handitasuna goresteko eskaintzen duen hau, izan dadila gizon emakume guztien salbamenerako. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunaka dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. Egokida, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki, Kristo gure paskoa eta bakea, hila eta eskainia izan den aldi honetan. Ura bere burua guretzat eskaintzen ari da beti, behin eskaini zigun bezala, eta gure alde otoitz egiten zure ondoan. Ura da opari bildotsa, gehiago hilko ez dena, baizik eta betiko bizi dena. Horregatik, pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, nire guztien jainko jauna, zeru lurra beterik dauzka zure bizia, osana zeruko denetan, bedeinkatuak jaunaren izenean datorrena, osana zeruko Santu zara, bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, apalundoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. hau da sinismenaren misterioa. Iletan piztu zera jauna, zuen izen horrian,
biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbizari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzan. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure elizan, gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bilduan. Eramazu maitasu osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arrizazu zeure aurpegiaren argita. Errukizak izkigu, arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jainkoa alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezak. Gure aita zero eta zarena, santu izan benizure izena, etor benizure reina, egin benizure naia, zeruak bezalan lurrean. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik, eta emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan zen. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea gospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari ez gure bekatuei, eta zeure gogoa den bezala emaiozu elizari bakea, eman batasun. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozu elkarri jaunaren bakea. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua.
munduko pekakua. Emaiguzu bakea. Hona hemen Jaungoikoaren bildotsa, munduko bekatuak kentzen duena, bihotzean kabitu ezin dugun bakea, bera, zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunire etxean sartzeko, baina esazoritz bat eta sendatu naiz. Jauna gure jainkoa, bedeikatua zu, kanta dezagun. Jauna gure jainkoa, Bedeikatua zu, zeru lurren egile, bedeikatua zu, ondien sarbatzaile, bedeikatua zu, une jabe jaraka,
Egin dezagun otoiz. Zaude beti, jauna, zeure herriarekin. Eta zerutar misterioak ezagutarazi dizkiezuenei. Emaiezu beren izate zaharra utzirik, jainkozko eta gizatasunezko bizi berriaren erara bizitzea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Soseguzko hausnarketa paketsua eta hartu eman beroa izan beharko dugu jainkoarekin Jesusen hitza eta erakutsia zabaltzeko. Eukaristian landu dugu hartu eman hori, eta Jesusen hartaldea zaindu eta larratuko duen hartzai onak izan nahi dugu. Jesusek berak deitzen gaitu, zatozte zuek bakarrik leku baztertu batera, atseden pixka bat hartzera. Hartu eman gozo hortan iraungo aldugu luzaroan. Agur eta beste bat arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainkoan guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santu